Hemen elkartu gara, datorren irailaren 16an ospatuko dugun aurrera bolie eguna aurkezteko. Aurtengoan, indarra, maitasuna, askatasuna. Izan dira eguna ezaugarritzeko aukeratu ditugun hitzak. Hitzak, baina ez hitz soilak. Sentimentuak, ametsak eta errealitatea biltzen dituzten kontzeptuak dira. Aurrera egiteko beharrezko ditugun heldulekuak. Eta hemen gaudenok osatzen dugun komunitateak berezko dituen ezaugarriak. Iaz, oroimenari egin genion leku. Nondik gatozen gogoratu eta herri honen askatasunaren alde lanean jarraitzeko gogoa eta konpromisoa indar berritzeko helburuarekin. Urtebete saritu gara dugun honenarekin herri honi ekarpena egiten. Konpromisoa, elkartasuna, abertzaletasuna eta balio eskertiarrak oinarri hartuta esparruz esparru eragiten. Euskararen aldeko borrokan, feminismoan, preso eta ieslarien etxeratzean, kulturgintzan, erabakitzeko eskubidean, bizi eta lan baldintzen esparruan, udalgintzan, hezkuntzan, finean, herrigintzan. Aurreko ikasturtean egindakoa balioan jarri eta hurrengokoan bolie mugitzen jarraitzeko elkartuko gara irailaren 16an. Eskaintza politikoa eta soziala uztartuta, hausnartzeko, aldarrikatzeko, elkartzeko eta gozatzeko eguna ospatuko dugu. Horretarako, egun osoko egitarau ahalik eta anitzena eta parte hartzaileena antolatzen saiatu gara. Eta honakoa izango da, irailaren 16an egongo dan egitarau. 11:30 bermut politikoa irati topalekuan. Sortuko David Pla, Labeko Maili Isasi eta Ernaiko Beñat Josuek hitza eta bizitza herria egiteko izenburupean, areto, hitzartze eta eztabaida neurtuetatik kanpo burutuko den hausnarketa parte hartzailea eskainiko digute. 11:30 ere, aurrentzako tailerrak, jolasak, pintxuak, hori Biteri plazan. Ordu 12:30 guk prestatutako Baskari herriko goxoa Biteri plazan. Menua, paella eta saieskia txingarretan. Aukera vegetarianoa eta veganoa ere egongo dira, eta hori tiketa erosterako momentuan aipatu behar da. Tiketak jada salgai daude Irati tabernan. Enplegu dunek 15 eurotan eta enplegu gabe 10 eurotan. Eta tiketak erosteko azkenengo eguna datorren astelena irailak 11 izango da. Komentatzea ere, behin prentsaurrekoa bukatuta egongo direla hemen tiketak erosteko aukera. Ze, ohar gisa aurreratu behar dugu ja, Baskariko tiketen erdia baino gehiago saldute da zela. Beraz, azken egunera arte ez itxoitxie gomendatzen dugu. Behin Baskari xein ja, Baskari ederra gozatzeko ostean, 4:00 Baskaloste akustikoa izango dugu Biteri plazan. Herriko hainbat musikariekin. Izadi eta Peru, Añube, Peru Altuve eta Iraitz Agurra. 6:30 hitz esana poesia emanaldia egongo da Irati topalekuan, Mejillon Tigre kolektiboarekin. Eta eguna amaitzeko 10:00 kontzertuak gaztetxean. Makona, Top eta Virgin Mari taldeekin. Sarrerak 5 eurotan eta gaztetxeko ateak 9:30 zabalduko dira eta orduan, sarreren salmenta orduan jarriko da martxa. Saiatu gara egun osoko egitarau aberatsa antolatzen eta aurrera bolie eguna guztiak osatzeko moduko eguna izateko lanean arituko gara. Eta ez ditugu inolako eraso, sexista, homofobo, transfobo edo arrazistarik onartuko. Dagokionari ardura hartzeko eskatzen dugu. Eta amaitzeko, momentu hau aprobetxatuko dugu, egitarau hau prestatzen lagundu diguten kulturgile, sukaldari, hezitzaile, militante eta kide guztiei eskerrak emateko. Zuen ekarpenari esker ospatuko dugu aurtengoan ere aurrera bolie eguna. Eta gainerako herrikide guztiei, egunean zehar egingo dien ekitaldi desberdinetan parte hartzeko gonbidapena luzatu eta zabaltzen duzuen. Indarra, maitasuna, askatasuna. Aurrera bolie!